Eta arratsaldean telebistaz bestalde zaudeten lagun hoi ere. Gaur oso saio berezia eskaini behar dizuegu. Hemendik Tolosatik. Eta horretarako, hemen dugu publikoa, Gipuzko osotik etorri dena, bai guraso, haur eta irakaslez osaturik. Zergatik diodan saio berezia eskaini behar dizuegula? Guri hainbeste interesatzen zaigun inguru giroari loturiko saioa eskaini behar dizuegulako. Eta ez hori bakarrik, gaur abestu ere egin behar dugu. Eta jolasean ere egin behar dugu. Eta dugu diot, baina izan ni hemen bakar egin nago. Ez dakit, non ote dira gure lagunak? Japa, kaixo Tolosa! Kaixo neska mutila! Kaixo neska mutila, kaitona monak! Zuiek eta erraina, lenguzu txikiek eta lenguzu propiak, haini txarrak... Eta txiribito non da? Lagun batekin dago. Lagun berezi batekin, oain zuek guztioi aurkeztu nahi dizuen lagun bat. Hain zuzen ere... Mitxeles, izilik donari, nik esango dizuet. Hau azten da, hain zuzen ere, alegia, nola bai bataz beste, eta hortentzik baino hortera goitza egiten du. Nik esango dizuet. Guk lagun asko ditu, adizkide asko, ez da, zuek ere. Bai, lagun asko, adizkide desuna kontu garrantzitsua da bizitzan. Mirri, Ara, utzi niri. Lagun berezia da, bai, lagun berezia. Guk dena, zaborretara botatzen dugun gauzekin, trastekin egindakoa. Alegia, birziklatua. Hori zegin behar dukik, berezi klaskatu edo hori. Hori zegin behar dukik. Mirri, nik dena birziklatzen dut? Denaiz. Nola ez? Buruzarroi ez behintzat. Tira, gure laguntxo berri honek, Kondartxo du izena. Ezagutu nahi alduzu, Deituko aldio guera goxo batean? Ira martxoso batean. Kondartxo, gure laguntxo! Kondartxo, gure laguntxo! Kondartxo, gure laguntxo! Hau trompeteria? Kaixo, Kondartxo! Kaixo! Hoxe duzu Kondartxo, eta Kondartxo gaur jolasaren bidez eta proben bidez erakutsiko digu inguru giroa nola zaindu behar den. Ja. Jarria probak. Nik badakit zer egin behar den honerekin, onelako poltsak, litxerrira poltsak, ez dira lurrera bota behar, ez? Begira. Ara txirri, hori guk deno bagenekien. Begira, kakauetak, zein ederki kakauetak, Txartela horia. Zergatik? Arroputza izateatik. Kakaueta zelak, lurrea botatzea, hori ingururorako oso kaltegarria duk. Zaudete. Kakaueta zelak organikoak dira. Berez ez daukat inogu arazorik. Txibi, metxeres, organo joleak edo trompeta joleak izatea, igual zaigut, Ikasen batean, kaka kontzertua jo du. Zikin osorako. Bai, zikinkeria galanta. Txirri zikin oso. Oso zikin oso. Txirri zikin oso. Metxeres. Mil esker, Kondartxo, mil esker. Ze polita. Ja? Ja. Ara, begira zuen marrazkia. Oso ongi txiribiton, Oso ongi gaina paper birtziklatu erabili duzu. Oso ongi. Mirri hasta belarriekin. Oso ongi induzu txiribiton izan, paper birtziklatu erabili behar da. Bestela, baso guztiak ondatuko genituzke papera egite aitziki horrekin. Martxa horretan laster batean Euskal Herriko baso guztiak pikutara. Zergatik? Zergatik? Txiribitonek ipurta hundi hori garbitzeko erabiltzen duen paper morda ikusita. Erregalia niretzat! Jopela asko, Kondartxo, eskerrik asko, txakurtxo. Haixo, ingurutxo bat egingo dut,
Horretarako ere estilo behar da, eta zuela uste, Aristokrata jaio garenok babakigu, baina edo norkestak iago Txartel gorria niri? Niri txartel gorria? Itxe uste duk, mesedez, Kaka, nik ez du kakarik egin, Txakurrak egin duela, jaso esala berak. Ez diate xenten ditzen, txiribiton, txene kompran pa. Mirri! Sí. Lasai misgarbine. Araki jasotzen eta, Txibito ezakien utzi, irezat, meriendatzako. Bapo, Txiribiton, oso ondo! Aizue, eta ez kutsatzeko oso garrantzitsua den gauza bat, ez dugu aipatu, amaitzeko, esan behar da, ez kutsatzeko oso garrantzitsua dela, kutsatzen ez duten garraioak erabiltza, edo gutxenik oso gutxi kutsatzen dutenak. Adibidez, bizikleta. Edo txirrizta txango ba. Edo trena. Zer, Txiribiton? Kutsaduraren kantua kantatu? Ui! Bai, noski! Hori egin da xahok. Kutsadura edo non eraskotakoa dago eta erremediatu ezean gero eta handiago. Laguntzerakoaz egin deio solarria zikinkeriari basta hau da itogarria. Bai ederki naturak eman digu, guk behar dugun dena guztio gara testigu. Kontua handi zibili sua piztutzerakoan, bizia itzaliko da baso eskerronekoan. Itxasoan, urtegi jipoituan, zabortegi erraldoia denon arten bigurtua. Okerrerako asena hor badira seinaleak, utziko ote ditugu bixirik asken baleak. Kutsadura edo non eraskotakoa dago eta erremediatu ezean gero eta handiago. Laguntzerakoaz egin deio solarria xikinkeriari basta hau da itokarria. Hemen datoz Tolosaldeko gurasuak, beren txikiak altzuan dituztela. Arratsaldeon denoi! Kaixo Txiribiton! Arratsaldeon! Arratsaldeon eta ongi etorri! Hemen ditugu denak, bai, 6ak kompleto gaude. Kaixo, Jonander, hemen txitugu Jonander eta Jokin, zer moduz? Ondo. Beno, zuek nongoak zarete? Irurakoak. Irurakoak. Beno, Euskal Herrie haundi xamarra da, eta nik eskatuko nizuke, esplikatzeko non dagoen irura. Ia, esplikatu pixkat. Anu eta tabila honan tartean. Ulertu zuedenak? Oso ondo. Aizu, eta Jonander, gaur antzoki tankerako honetan gaude, baina zuko nize itxura emate jozu, zer da hau? Antzokia. Antzokia eta ze gehiago. Zinea akaso? Bai. Ta zinean ze ikusten dira? Pelikulak. Ta zuri gustatzen zaizkizu pelikulak? Bai. Ta gehien zein pelikula gustatzen zaizu zuri? Etxean bakarrik. Etxean bakarrik zeatik. Biurrik erikiteitulako. Pentsatzen nunik, Honek biurri pinta daukezta. Ia, astintzen dugun pixka bat, txikitxokoan. Txola handi bat, bikote honi. Nora eta Mari Jose ditugu hauek,
Bikote berdea osatzen dute eta nongotarrak ditugu, bi neskatila xarmant hauek. Irurakoak. Hirurakoak zuek ere? Hori zer dau, beste hiruran ondono berdin-berdina da. Berdin-berdina. Berdin-berdina. Eta hirurako dena bihurrik altzeate. Bueno, Bueno, ala dirudi ezta. Eta zuri pelikula gustatzen altzaizkitzu. bai. Ta zein da gehien gustatu zaizuna oain artekotan? Manolito Gafotas. Zeatik? Betaurreko kastez ezkiolako. Ah, ba gaur betaurreko ez dituzu txiko baina akaso kristala izango duzu inguruan, Txalo handi bat emango digu hauei ere? Ta Felix etorri dira, Felix eta Izaskun, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz gaude ba? Ondo. Ta ze berri iruralden? Bueno, Zarrak berri ezta? Eta zuri pelikula gustatzen zaizkitzu? bai. Ta zein da gehien gustatu zaizuna orain artekotan? Flaver. Ta zer da Flaver hori? Ba... Ze gertatzen da pelikulan? Aztu intzaizu? Bai. Nire, bai ba. Lasai, bilok aztuta, bilok antzeko parezido esaten da bezala. Bueno, ba, txalo handi bat emango digu hauei. Eta jakin dugu, Felix, bihurriak zaretela, ez da iruran. Bueno, Oi, kasta, irura, erriak berak ematen duen zerbait dela, ez da? bueno. Beno, leno, baietz esan dit, baina guain beno, xoabe. Ba, hauek zer dioten jakin nahiko genuke, baina zer dioten beren gurasoi buruz, entzun dezagun. Nire amak 41 urte ditu, joste gustatzen zaia, beran egiten du lan, txakurrak bildurra ematen dira, lagunak initzaitea gustatzen, bla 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 bla. Nire amak 28 urte ditu, nirekin pelotan jolastea asko gustatzen zaio, eta lan egiten du arropa saltzen. Eta basoa loritzen danen, nire nahian egarrez hastea. Nire aita frigon egiten du lan, 38 urte ditu, eta etxe ez dituelatuk ekartzen. Eta nire osabak karratuten bateu elatuzkotxea. Gu, 3 gara eta 3rakoak gara. Tolosa ondoko herri txiki bada. Eta han asko jolasten da pelotan. Aupa, irura! Aupa! Beno, irukote egian lasan duten guztia. Bai? Eta zure anaia zer? Frigori ez dakit, grazia hundirik ingo zion horren zundakoak, baina, bueno, guk ezaitu ingo dugu, eta zuek dantzan jarriko zaituzteku, txikitxakoko dantza alegia altxazue guztiok ere, etxean zaudetenak ere hor ikusi nahi zaituztegu izardi patxetan, egin dezagun txikitxakoko dantza! Txikitxoko, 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 txikitxoko. Zuen lekuetara! Bueno, lehen da biziko proba ikusten duzuen bezala, dardaroskopioa dugu hemen, eta hemen gure lagunek zelako templa duten jakiten dugu. Hau da, dardarizorik baduten, nervioso dauden, edo ez dauden. Eta asatzezen betiko legez, bikote horiarekin, beraz, Jokin, zu hasiko zara? Nik martxan jarriko du dardaroskopia hori da animatu horrela gustatzen zain niri. Oso ongi. Ja? Pronto altzaude, Bai. Zu nervioso altzea. Ez. Ez, normalen ez, ezta? Ez, normalen ez. Ba, ikusiko dugu, ja. Nahi duzunean. Bueno, ondo zoaz, Jokin. 1, 2, zuek laundu nahi kontatzen. 2. 2. Oi, Jokin. Ui. Oso ongi! Oso ongi, lau, hoxe. Zure lekura, semeak usten badizu behintzat eta zatoz Mari Jose. Mari Jose, Uy, ene. zure txanda dugu txen, ni guain pira ez azkarren goten. Ah, bai, claro.
Ze azkarra naizen nire batzutan, ezta? Azkar usteko tontoa, kaso. Ja, presto de, Mari Jose? Bai, a ber. Ja, 1, 2 eta 3. Ai! Nik ez dakit kontatzen jaztu zait, Nik 6tik aurre azpainun kontatzen ikasi. Ongi, Mari Jose, izaskun. Bueno, hor, 5tik gora izan dira, bikote berdeko lagunak inditunak, eta behin 5tik gora pasezkeo, 0 patatero. Prestaude izaskun? Bueno, makinare bai, Nahi duzunean? Eun. Nahi baduzu jaitzalin dizu makina, Txala handi bat berai ere. Eta kilometroak emateko une iritsi da. Bikote berdeak eta urdinak nahiko temple txarra erakutsi dutenez 0 kilometro emango dizkiot biai. Bikote berdearentzat bera 0 kilometro eta bikote urdinarentzat normalean arroxa izan ohi denari ere 0. Eta kasu honetan, 4 akats egin ditulako kilometro bat bikote horiarentzat. Jarrai dezagun bada, eta bigarren proba, galdera azkarrek osatzen dute. Esan dugu, gaur kutsadurari loturiko galderak izango dira, eta zurekin hasiko naiz izaskun, beraz, erne, suabe ingo dizkitzut patxaraz galderak, dudik balin bada galdetu. Ia, lixiba botilak edukiontzi horietara botatzen dira. Bai. Bai. Erlojuetan erabiltzen diran pila txikiek oso gutxi kutsatzen dute. Ez. Ez. Euskal Herrian pertsona bakoitzak kilo bat zabor sortzen du egunero. Bai. Bai. Zaborrari, bizkaieraz, zarama edo satxa esaten zaio. Bai. Bai. Besteak beste, autoen eraginez lurra berotzen ari da. Bai. Bai. Paperako hondartzetan botaz gero, itsasoak zikinkeria guztia garbitzen du. Ez. Ez, oso ongi! Zaskun! Ongi ez da? Oso ondo. Bueno. Oso ondo. Mari Jose, pronto? A ver. Bueno, nahi bazu patilak eta atzeatu, ondo entzuteko. Vale. Banoa Muztio edo mosto botilak edukiontzi berdeetan botatzen dira. Ez. Bai! Kaskarreko oso ongi! Gipuzkoan, bataz beste pertsona bakoitzak 227 kilo zabor inguru sortzen ditu urtean. Bai. Bai? Argi indarrez mugitzen diren autoek gutxiago kutsatzen dute. Bai. Bai? Gameboyetako pilak edukiontzi urdinetara bota behar dira. Bai. Ez, kaskarrekoa! Inguru giroa zaintzen duen pertsonaiaren izena, kakusai da. Kakusa, bai. Ez, kaskarrekoa! Xaboiek biodegradagarriak izan behar dute. Bai. Bai, eta txala handi bat! Jokin, Jonander ikusten dut gogo handiz dagoela bera itari kaskoa berotzeko, baina lasai, Jokin, Jonander, eta Jokin erne, bai. Antxoalatak edukiontzi berdetara bota behar dira. Bai. Ez! Kondartxo gure laguna zabor birziklatuz egina dago. Bai. Bai, hirietan geroz eta zabor gutxiago sortzen omen da. Ez. Ez. Freskagarri latak edukiontzi berdetara bota behar dira. Ez. Ez. Pila bakar batek erreka oso bateko urak kutsa ditzake. Bai. Bai. Euskal Herrian, pertsona bakoitzak 70 kilo zabor inguru sailkatzen ditu urtean. Ez. Bai! Kaskarrekoa! Bueno, puntuak edo kilometroak emateko une iritsi zaigu, eta bana ditzagun bada.
0 kilometro kasu honetan, bikote berdearen zat, txalo bat, kilometro bat bikote horiaren zat, eta 2 kilometro bikote urdinaren zat. Kasu honetan arroxaren zat litzatekena. Oso ongi. Hirugarren probara egin behar dugu, eta hirugarren proba honi gaurko eguna dela eta zaborra sailkatzen jarri dugu izena. Horretarako, gure edukiontzi partikularrak behar ditugu datozela. Hemen datoz, ikusten adituzu ze politiak eta paina dauden, gure edukiontziak. Eta beraiek lagunduko diete, gure lehiakidei eta esango diete sartu behar duten lekuan edo ez duten sartu behar. Alegia, zaborrak sailkatu beharko dituztela. Paperak, kristalak, beirak eta hainbat gauza. Prestaltza bete, errelebo bidez egin beharko duzu, gurasoak hasita, zeina zaborri izango duzue. Bat bite hiru esandakoan, zuen lekuetara, mesedez. Beraz, txikiak eta hondilak pronto daudenian, prestaltza dute? Bat, bi eta hiru! Ongi, egunkariak, latak. Ongi. Oso ongi ari dira. Ja, dena zuzen egin behar da, Ez. Bukatu alduzu, Zuzen sailkatu aldute dena. Epa. Ja, ez dakipanik, Hemen desastre ekologiko izugarria dago. Nola junotedan, bueno, barkatuko diegu nik uste denak ibili direla trakeosia marri kasiko dute urrengorako, eta abiaduraren arabera neurtuko ditugu. 0 kilometro emango diegu kasu honetan bikote urdinari, arroxa litzatekena, normalian, kilometro bat bikote berdeari, eta 2 kilometro bikote horiari. Ikus dezagun nola geratu den markagailua. Garbi dago. Kilometro bat bikote berdeak, eta zuen txaloa. 2 kilometro bikote urdinak, eta 4 kilometro bikote horiak, beraz gaurko irabazleak ditugu, zatozte denak. Zatozte. Lasai, gero txikunduko dugu dena. Hemen dituzue barrezale txartelak, kondartxo ere hemen dator, opari eta guzti barrezale txartelak oroigarriak, diskak, liburuak, eta irabazleentzat Urdaibain asteburu bat pasatzeko aukera. Ta kondartxok ere ekarri dizkie opariak. Eskarrik asko kondartxo. Bueno, lagunak mila esker etorri zaretelako, eta nahi duzuten erarte. Baina, hemen txikitxokoko gurasoak eta aurrak hemen daudenez, ezin dugu pasatzen utzi, hauei ere, kutsaduraren kantua kantatu gabe, ez da? Hoxe, ea ikasten duzuen eta ez duzuen giroan arrasten, Oraingo abestiaren parte hau gurasoi eskenia baitago, Tira ba, bueno, eseri zuen lekuetan. Kutsadura edonon eraskotakoa dago eta remediatu ezean gero eta hundiago. Laguntzerakoaz egin deio solarria zikinkeriari basta hau da itogarria. Aizu ama, kotxeak ejario, arriskutsu izan liteke begiratzen ez pasaio, beti puntuan izan alako menitelako, hobe izango da eta denon osasunerako. Aizu aita, utikan zaratari, motorraren zalapartak mesederik ez inori, txergatik bizi behar ostartean erotuta, zaila gaitezen deno konponbidea baduta. Kutsadura edonon eraskotakoa dago eta remediatu ezean gero eta hundiago. Laguntzerakoaz egin deio solarria zikinkeriari basta hau da itogarria.
Gaur egongo gizonek ez didat eskuik eman nahi, zengo du ba. Bi zenbaki atera behar ditugu eta Felixek aterako ditu gaurkoan. Felix nahi duzunean atera da, zenbaki parea. Izan ere zozketatu behar baititugu, bi txirrista txingo. Ba, kutsatzen ez duten garraio bide zoragarri horiek. 0-7 bat, 71 zenbakia duena, hurbildu dadila, mesedez. Felix, beste bat atera zazu. 4, 2, 5, 425 da bigarren zenbakia. Zenbaki horren jabeare hurbildu dadila. Inork baldu, hor bat hemen bestea. Ia ba, Felix, eskerrik asko zure laguntzagatik, txala handi bat Felixi. Eta datozela patineteak ere. Gaixo, zatoz. Ize txintxo, ze ondo ikasita dauden bilak, bata alde batian da bestea bestian. Nor dugun hor, ia, zu nortzara? Ainoa, ez izutu Ainoa, hemen jende asko dau, baina inok ez du ez erriten, lasai. Ainoa, nungoa zara zu? Beasaingoa. Beasaingoa zara, eta nola etorri zara beasaindikona? Kotxez, trenez, autobusez? Autobusez bida, ba, gutxiago kutsatzen duen zerbait, osongi. Eta zer nahi zenukezuk hemen? Txirristatxangoa. Txirristatxangoa nahi duzu? Ba, heldu, neska horrik endu jozu, eman nahi espadizu, eta zuaz behasaina nahi duzun bezala. Eta zu nortzaitugu? Jokin, eta Jokin nondik etorri da? Soraluzetik. Soraluzetik etorri zara unaino? Bai. Eta nola etorri zara? Eskursinoz. Eskursinoz. Kutsatzen ez duen garraio bide ona. Bida, ba, patinetea mentxe daukazu, heldu, eta zoaz soraluza nahi duzun bezala eskarrik asko bioi etorri zaretelako. Eta orain, garraio bide zoragarri bat erabiltzen duen elementu bati deitu behar diogu. Berak magia bidez bidaiatzen du. Hemen da zuekin, ongi ezagutzen duzuen, Txan Magoa! Arratsaldeon! Hoi da, beno. Honetan bai. Hau da jendetza. Kaixo? Ai, bai, astu zai gauzatxo bat. Beitxo, gaur nere lagun berezi bat ekarri dut magiteko, baina ganorea jota horritxo iten geudela, lo gelditu da. Adi, Seko. Gauzatxo bat ingo dugu. Lo seko dagoenez, bere etxetxoan utziko diuz, ez da zakarra poltsa, ez da nere lagunaren etxetxoa. Itxoin, beste jokutxo bat ingo dugu, beitu. Kartak. Bai? Beno. Kaixo emakume? Osondo, beitxu, zer ingo dugu. Ni kartak horrela pasako ditut, Zerin bardeu, karta bat aukeratu, baina askatasun osoz, beraz kartak horrela pasako ditut, eta zu, nahi dezunean, besoa gora, altxa, eta nik azken eroritako karta hartuko dut. Bai, hor geldituko naiz. Ondo, ulertzen da? Bai, aurrera. Baina altxa darazu asko, Venga, bai, jetxi, venga. 1, 2, eta 3. Oso hartu. Itxoin. Esan dut azken eroritako karta, baina pixkan motele ibilizea. Urrengoan, seitun, harin, Bai, fandango eta bidena, bakizu? Aurrera! Oindik ez botata. Txantxautxa besterik ez! Honetan bai, denbo daukagu. Hortxe bat gutxigo, nahizun bezala. Hortxe? Bueno, hau txorak ero izango litz. Esan dugu, azken eroritako karta. Beitxu. Ikusten da? Ikusten dezute? Hemen Tolosan aski ondo ikusten da, baina Euskal Herri osan zer moduz? Ikusten alda? Atzetik ez da ikusten. Itxoin, guan momen, jotxo! Zer moduz? Hobeto? Soluzione magika, itxoin! Zer moduz? Ondo? Ya lo creo. Bai.
Oso ondo. Ze arpegi gorra, nola ikusi dudala? Nola, karta, ni bihotzeko errega ez dut ikusi. Ya lo creo. Bihotzeko errega en herrikin, dira. Azai txapuza. Zeingo deu. Berriro egin ez. Beitxu, zeuk aukera autoko karta, bertan sartuko deu, eta honean bai. Oain bai, nire laguntxoari, alegia, entzuzen ere, laguntza eskatuko dio. Bai? Beitxu, Baraja, hor non bait, zeuk aukeratutako karta. Sartzen dugu boltsan, eta Raki? Ez. Nire laguntxo magikoa da. Eta berizena, Raki da. Abizena, Daki. Zeren eta Raki, dena Daki. Deituko dio? Bai, aurrera, 1, 2, eta 3. Raki! Lo dago. Hone lo dago eta ondo gainea, Zer? Nola moitu dala? Zer? Nik kieto parao naiz hemen, Ez da moitu? Ze? Apontxa moitu dala? A ber, berriro, 1, 2, eta 3. Raki! Boltxa ez da moitzen. Zer? Nola moitu indala? Seko! Berriro, 1, 2, eta 3. Raki! Eta boltxa ez da moitzen, jotxo! Ez esan duen boltxan moitu barzala, eta ez da moitzen, jotxo! Nola, zuen ze jota zaudete, ez da moitzen eta gitxo! Guazen daitzea deno, 1, 2, eta 3. Raki! Raki! Jotxo, kaixo. Bai. Gure laguntxo karta bat aukeratu du. Bai, baraja sartu du, eta zeure lana da, karta asmatzia. Bai, guazen animatzea denok, 1, 2, eta 3, denok. Raki! Horda Raki! Raki! Stop! Raki! Kartu ez. Ez esan da, Jakin the Heart, ez? Beste karta bat! Bilatu! Guazen denok! 1, 2, eta 3. Raki! Opa, Raki! Oida, oin bai! Raki! Karta, mesedez! Jontxo, ez esan bialdiz. Bakize gertatzen da. Oaindik ez du askaririk hartu. Beraz, askari emango diogu? Bai? Adi. Soka. Eta askaria. Azen horia bai. Ze untxi alda? Ez. Nik bai azan hori asko jate ditut. Eta naiz untxia. Adi. Hartuko dugu, eta Raki, behitu zertakete bezuretzako, oida, oso ondo. Raki. Otxo, Raki, ze sake. Raki, ze sate jazu. Lana bete zula. Bai, barkatu, ze karta esan deuzala? Ze karta, geldi, Raki, ze karta? Bihotzeko, erregea, 1, 2, eta bihotzeko, erregea, txalo, belo, bat. Raki, eskerrik asko maitia, eskerrik asko. Jontxo, tipo jatorra azkenian, Bueno, Tolosa, zer, nola, ikusi, Raki erakusteko? Ez dakosteko gure ikusteko, ez? Jontxo, hau etzen gidoian, Raki ikusi nahi zutela? Raki jaten nahi dezu? Ez! Bai. Bueno, beitu, zer ingo dugu? Deituko jo, Rakik irtetzeko gogoaldi bauka, bere bustana agerian usten du. Prez gaude? Aurrera, 1, 2, eta 3, Raki! Eta bustanatu atatzen, beraz ez du. Zer? Ez. Esan dugu, atera nahi balin badu, bere bustana aidian usten du. Nola ateko, berriro! 1, 2, eta 3, Raki! Eta ez bustanek eta ez bustanate berdula, Jontxo, eta ez bustatzen. Bueno, te gatxondeo, ez datik bustanik gabe bustanik. Hemen ez dago bustanik, Jontxo. Ez dago la bustanik, Jontxo. Jontxo. Deituko jo, 1, 2, eta 3, Raki! Raki, bai!
Raki! Oso ondo, lasai. Ez dakizuk hemen zaudetela. Raki, lasai. Lasai, Raki. Ez dakit txuntxu, behitu zen sorpresa mango. Raki, maitia, bai, jetxi. Raki, hemen laguna ditugu, paz! Raki, kagoetiak, bai, tori, zuki, gutu. Raki, maitia, Raki, daki, nere lagun magiko, bai, geldik, kagoete gehiago, txoin du, Bueno, txoin. Raki laguntzen di magia egiten, Ikusi nezute? Beitu, hipnotizatuko dio pixkar. Raki, jolastuko dugu? Nola eset, venga, hombre, jotxo, baietz. Adi, Raki! Nere behatztara beitu. Hei, jogi! Bat, beitu. Bi, eta iru. Raki, lo! Impresionantia, dola, lo! Beitu. Seko. Raki, segundu gutxi barru, indio apatxe bat bihurtuko zara. Bai, hemen, Tolosan, beitu. Bat, bi, eta iru. Artxila, mortxil. Raki, handia. Itxoin, ez da oso handia. Oin bai, Raki! Txalo eroa, ze agurtuko deu? Eskarrik asko. Besti, eskarrik asko. Bueno, Tolosa. Hora, Ria, hurrengo arte. Agur, Raki, esan agur. He! Tolosan algea. Seguru. Bai, aizue, hor goian zeon erreka batea, Juan, aizta. Dena, patata poltsa, tabako pakete, ez da. Xalabardak initzazue pentsan izea ibili naizen xapaburuk eta harrapatzen, txapaburu bertan utzi behar dia, ez. Hemen gau harrapatuko, ai, txapaburu! Ez. Aizue, honekin haitu naiz papelak eta harrapatzen, baina honea etorri naiz. Zuek bakizue nola izen hau mago horrek txano eo, txapela eo, nola? Bueno, bakizue zein iburu zain naizen, horren bila, ea bea bakien magia hola mundialen bat, munduko zerrikeri guztia jaso eta desagertu arazteko, ez? Nun dago mago hori, nun dago txapela? Joan egin alda! Katxiz, berandu iritsi naiz orduan. Aizue, zenbat hau duzue txakurri baldu inork hemen. Zematek. Hombre, pila! Eta kaka jasotze aldituzue. Aja. Txakurrin kaka ez dizuela belarretan eite beharki, baina belarretan ere jaso behar da. Gero parkera joan eta txof. Zer da hori, Aizue, dena dela. Hombre, itxaso! Zemuz! Zaude, potxola! Zure bilan, erabat despistatu nauzuta. Gutxi astero nulekuan, ara, hemen. Ara, nine bilen txanoren bila, txapelan bila, Txanen magia bila. mundial bat eiteko. Beira, ea bera badakien magia bat egin. Zer? Txapel magoa, bai. Ea magia bat egin eta zabor guztia desagertzen. Baina, hoi ez da txanen ardura, hoi gu guztion ardura da. Badaki, baina hemengo aurra zeustezu, zikin duiteuela. Zuek zikin duite aldezue. Ara, gaur sorpresa ikaragarria. Ni badaki dalako hemengo neska mutilak, txukuna garbiak, kutsadura ingurugiroari kezkatutakoak eta mundiala diala, baietz? Beira, ekarri dizkitzuet, animali, kristo sorpresa da, Esatzu da, emakumea. Zuek asmatu behar duzu, Animali mundialak dira. Telebistan, ia asmatzen duzu, Telebistan agertzen dira. Abestu egiten dute.
iru, dira. Eta, ea zeinek asmatzen duen. Zer? Betizuak diote, betizuak? Bai, Hala dira. Betitxuz, eta mumu. Betimu, betixuz, eta hemen dando zela. Eta ingurugiroaren kanpainako abesti bat egingo dute! Nahi duzuenean! Apa, betizuak! Ongi dago birziklapena, zaintzea zikintzen dena, ala ere honen onena, abesti honek dioena. Zarama gutxiago behar dugu sortu, ezin dugu mundua horrela hondatu. Zarama gutxiago behar dugu sortu, horren beste zikin ez dakigu non sartu. Bizi gara zabarkerian, lekurik ez zabortegian, aldatu behar dugu abian, baina gure kontzientzian. Zarama gutxiago behar dugu sortu, ezin dugu mundua horrela hondatu. Zarama gutxiago behar dugu sortu, horren beste zikin ez dakigu non sartu. Ongi dago birziklapena, zaintzea zikintzen dena, ala ere honen onena, abesti honek dioena. Zarama gutxiago behar dugu sortu, ezin dugu mundua horrela hondatu. Zarama gutxiago behar dugu sortu, horren beste zikin ez dakigu non sartu. Gora zaborra eta gora zikinkeria! Gora zaborra eta gora zikinkeria! Gora kakuzai! Gora zaborra eta gora zikinkeria! Gora kakuzai! Gora zaborra eta gora zikinkeria! Gora zaborra da gora kakuzai! Gora zaborra eta gora zikinkeria! Gora kakuzai! Zer kontatu dizuete Ixiar eta hiru pailazo kaiku horiek? Papela, plastikoa eta botilak birziklatu egin behar direla? Hori txoroen kontua da.
nik erakutziko dizuet zer den benetan birziklatzea. Gora kakuzai maixua! Gora, Auzi! Gora, gora! Ara, zer da birziklatzea? Sortzen dugun zaborra berriro erabiltzea, ezta? Gora kakuzai! Eta gora zaborra! Ba guk hori oso ondo egiten dugu. Ia, erakutzi nola egiten dugun. Atera zapiak, ta bat, bi, ta iru. Eta zer dago orain zapietan? Eta zer egin behar da mukiak birziklatzeko? Mukiak jan! Ia nola jaten ditugun? Zer? Gozoa, ez? Gaurko merienda? Gozoa, ez? Ara, ia, gauza bat. Eta zer egin behar dugu samar poltsa hauekin? Birziklatu, ezta? Ba, ikusiko duzue nola birziklatzen ditugun. Bat, bi, ta iru. Gol! Gol, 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 gol! Gol! Eta txirri, mirri, eta txiribitoni sartu diogu gola! Gora kakuzai! Gora zaborra! Eta zaborrak zertarako balio du futbolaz gainera? Ba bertan goxo-goxo lo egiteko! Oh, gora zaborra! Gora kakuzai! Aizuek! Gora kakuzai! Venga! Gora kakuzai! Zuek ez duzue ezer ulertzen. Ziur, egunero, hortza garbitu eta bainatu egiten zaretela. Zen aska! Baina, lasai, kakuzai eta kakuzaitxoek irakatsiko dizuegu ze nazkagarria eta kaltegarria den ura eta xaboia. Ba, entzun, ba, bi, ta iru. Hanka, zikina gera, ai, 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 hanka, zikina gera, ai, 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 hanka, zikina gera, ai, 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 hanka. Ara, super garbitzaileak, falta zitzaiguna. Ez guzti nire kakuzaitxoak. Urik ez, mesedez. Urik ez, mesedez. Baina ez guzti nire kakuzaitxoak. Ez guzti. Urik ez, mesedez. Urik ez. Urik ez. Kakuzain, ez dute zer entenitzen. Baina zuk esaldu zu bada, zikinkeria eta zaborra maite. Bai, zenbat eta zikin gehiago, askoz eta hobeto. Orduan ze inporta zaizu zure kakuzaintxoak zikintzen baditugu, Hori ez da zikintzea. Zuek garbitu nahi gaituzue, baina guk maite dugu gure kraka eta usaia. Gustatzen? Zikinkeria! Zikinkeria! Hainbeste ez, mesedez, hainbeste ez! Aizue! Eta kakuzaintxoak gainditu ditugunez? Zergatik ez dugu kantatzen gure gaurko programa honen, saio honen euskarri izan den kantuaren 3. atala. Gure kakuzaini eskenia. Oize, bera baita kutsadura, Kakuzain, kakazain. Kutsadura edo non,
Eraskotakoa dago eta erremediatu ezean gero eta handiago. Laguntzerakoaz egin dei oso larria, xikinkeriari basta, hau da itokarria. Paperzarrak berriz erabiltzeko, jasontzi urdinetan egurrik ez da beharko. Zaborrak alde batera, ta beirak aparte jaso, badaukagu zerregina, hobetzeko pausoz pauso. Eta kabo, aipila pozointxuak, naturalita karstio honek kalte berdintxuak, ramankuru txikia bizitzaren askenean, arriskutsuagoa da bere indarra galtzean. Kutsadura edo non, eraskotakoa dago eta erremediatu ezean gero eta handiago. Laguntzerakoaz egin dei oso larria, zikinkeriari basta, hau da itogarria. Freskatu altxarete, freskatu altxarete! Oso ondo, Irukote! Oso ondo! Zeinen arro egongo den kondartxo zuetaz. Bai. Eta gainera, usted zoriontzera etortzekoa dela, datorrela kondartxo. Kondartxo! Gure laguntxo! Kondartxo! Gure laguntxo! Epa! Kaixo, Kondartxo. Zori erregalia. Kondartxo, hemendik aurrera, ez dut laranja azal bat, pipa bat, poltsa bat, deus ere lurrera botako. Hoxe, eta nik mundu osoko txakur guztien kaka guztiak ikusten dituanean baten bati izango dio jasotzeko. Lanearra jarri behar diozu baten bati. Dena den, hori gero erabakiko duzu, eta zuk natura nola zaindu nahi duzun, eta kutxarurari nola aurre egin nahi diozun. Baina orain gonbidatu batzuei egin behar diet dei, datozela beti zu, beti eta eta lagunak tolosarrak eta tolosarrak etzareten hoi, agur esan behar dizuegu. Eta Euskal Herriko inguru giroa zaintzen, hainbeste arduratzen zareten guztioi, mila esker, eskerrik asko! Hemen utzita gure adiskideak, Hemen haurtxo eta gurasoak, hemen barre algara eta irriak, barre busartu